Bueno, dakizuen moduan, gaurko agerraldiaren helburua zen argitzea zein izan den Fundación Metropoleri kontratu hau edo konbenio hau esleitzeko prozedura. Eta agerraldiaren ostean esan behar dugu zalantzak joatetik urruti handitu egin zaizkigula. Eta beraz, pentsatzen dugula ez dizkigutela hainbat galderei erantzun. Ez digute azaldu, non dagoen 2009ko dokumentua? Ez digute azaldu 2009ko dokumentuak zer den esaten duena, eta ez da ere ez digu inungo azalpenik emon, ea udaletze honek ezagutzen zituen Fundación Metropoli eta NOS fundazioaren arteko harremanak kontratu hau edo konbenio hau sinatu zenean. Ez dakigu, eta deigarria da NOS auzia 2011garren urteko abenduan publiko egin zelako, eta kontratu hau 2012ko apirilean atera zelako. Pentsatzen dute, lau argudio eskasekin gure zalantzak argituko dituztela. Eta pentsarazi egin digute, inork ez Bilbon, ez Bizkaian, ez inun, ez dela gai, mota honetako lan bat egiteko. Ez dugu pentsatzen, eta gainera uste dugu, eman dituzten argudioak ez daukatela oinarri askorik. Baina udaletzeak errez dauka, aukera paregabea dauka argitzeko konbenio honek, bete dituen ala ez, prozeduraren pausu guztiak eta baldintza guztiak. Bidali dezala udaletzeak konbenio hau kontratuen fiskalizazio organura. Bidali dezala eta organo horrek esan dezala. Ea konbenio hau baldintzak betetzen dituen ala ez. Hau aurretik egin alzuten, ez dute egin, baina orain egin dezakete eta horretarako deia egiten diogu. Eta egiten ez badu epe labur batean, pentsatuko duguna da momentu honetan pentsatzen duguna. EAJ-ko udal gobernuak, hemen Bilbon, gobernatzen duela, Alderdi Popularrak estatuko beste edozein udalerritan gobernatzen duen modu berean. Gardentasunik gabeko gestio baten bitartez, eta zuzenean esleitutako kontratuen bitartez, lizitazio publikorik gabe. Demostratu behar digute, konbenio honek baldintza guztiak betetzen dituztela, betetzen dituela. Eta aukera paregabea dauka, konbenio hau, fiskalizazio organo horretara eramateko. Egin dezala, eta mai gainean dauden zalantza guztiak argitu ditzala.